eskerrik asko etortzeagatik eta iristen ari zareten hoi. Hau da nire itzaldiaren izenburua, Euskal Hitz Jokatuaren jatorriaz eta osera zenbait ohar, eta horixe izango da, besterik ez. Ohar batzuk, hausnarketa batzuk, gai nire ustez interesgarri batzuen inguruan. Egituera izango du, hasieran sarrera bat egingo dut, eta ondoren horra azartzen diren puntu horietan sartuko naiz, eta amaieran proposamen bat ere egingo dut, eta aurrera begira egiteko dauden gauza batzuk aipatu. Gai honetan, lehenago sartu izan dira hobeto edo okerrago, gutxi edo asko, beste hizkuntzalari batzuk. Egia da, diakronia aldetik ez dela, hainbeste landu behar bada Mitxelen arte edo aurrerago arte ere. Horregatik, nik ibilbide txiki bat egingo dut azalduz hasi Oregiren artikulu erdi aztu hartatik, Trasken artikulu paretik jarraitu, Gomezen beste bi, bat Kondosainzekin batera literatutakoa, Aldairen beste bi eta Joseba Lakarrarenak aipatuz egingo dute aurkezpena. Bada beste lan bat, aipatu nahi nukena, baina ez dute askotan, ez dut aipatuko, ze autoreak berak azalduko dizue hobeto bere aurkezpenean, eta uste dut interesgarria izango dela ere. Hasteko, morfema ordenaren eta hitz ordenaren arteko erlazioa ikusi nahi izan da, eta egia da, hori posible dela, baina ez nahitaezkoa edo ez behintzat modu zuzenean. Euskararen kasuan, Traskek egin zuen horrelako lehendabiziko proposamena edo nik daki dela, eta proposatu zuen Euskara garai batean SVO motako hizkuntza izango zela, eta gaur egungo aditzean ikusten den ordena pasibo egitura batetik etorriko zela. Hor daukazuen eskema horretan ikusten den bezala. Gomezek, eta gero Saintzekin ateratako artikuluan, VSO ordena proposatu zuen, hainbat fenomeno azaldu nahian, horrela mota horretako hizkuntzek izaten dituztelako murriztapen jakin batzuk, eta, gai honetan ez du sakondu nahi, baina bakarrik, zirikatzeko bakarri bada ere, ez dakit zergatik ez den saiatu inor, pentsatzen dut izango dela hizkuntza mota arraroa edo behintzat ez besteak ezain ohikoa ez delako, baina OVS hizkuntza gisa pentsatuko bagenu aitzin euskara edo behintzat aitzin euskararen garai jakin batean, uste dute morfemen ordena horrela izango zela, banabanako baliokidea izango luke hitz ordenak eta morfema ordenak. Esan behar da, horrelako OVS hurrenkeradun hizkuntzek aditz iragan gaitzetan sujetua aurrean ere izan dezaketela, beraz ez dela ergatibotasunarekin lotzen den zerbait bakarrik ordena berezi hori. Oain sartuko naiz gehiago nire gaian. Aldi edo aspektu marken inguruan, orainaldiari edo lotzen diogun D edo da horri daukionez, hainbat proposamen izan dira, Oregik identifikatu zuen oraina adierazteko balio zuela, eta beraz ez hirugarren pertsona adierazteko.
Jetek jarraitu zuen hirugarren pertsonarekin lotzen ere, eta proposatu zuen A hori berez errotik edo guk aditzo inditzen dugun horretako E batetik zetorrela. Traskek Oregiren antzeko proposamena egin zuen, baina oraingoan aspektuarekin lotuaz. Morfema hori, imperfektibo edo continuous moduko zerbait. Deraikek aldiz, itzuli zen aldi adierazteko morfema zela aldarrikatuz, eta bere jatorria dan berreraiki batean ikusi zuen. Azkenik, Joseba Lakarrak berriz ere aspektuari garrantzia gehiago eman, eta jatorri lexikoa ere bilatu zion, aipatu dituen multzoaditze egitura horietatik, sit, seri edo jarri aditzek izan ohi dituzten gramatikalizazioetako baten bidez. Iraganeko edo baita ere menderegailuaren atzizkia den en horri dagokionez, autore asko bat datoz, biak lotzerako garaian, eta Michelenak proposatu zuen, edo gutxienez iradoki zuen genitiboarekin lotu ote zitekeen, edo nahiz eta gero Traskek aukera hori baztertu beharrekotzat edo zeukan. Aldiz, lehenengo berreraiketa proposamena Joseba Lakarrena dugu, eta bestea multzoaditz egitura batetik amaitu edo esan nahi aluken aditz batetik etorriko litzateke iraganeko marka. Dena den, aipatu nahi nuke, proposamen guztiek alde batera utzi dutela bi morfema hauek, iraganekoa eta menderagailua, bakarra baldin bada, horrek, morfema horrek, daukan beste aldaere bat A bokalarekin. Hori orain aipatu besterik ez dut ingo. Iraganeko formetan, iraganekoetan bakarrik, baita hipotetikoetan eta agertzen den horretaz ere izan dira hainbat iritzi. Oro har denek edo ia denek lotu dute partizipioetako edo aditz jokatu gabetako aurrizkearekin. Eta horregik orain eza esan nahia egotizion eta pentsatzen zuen inon eta bezalako elementuetan ere aurkitzen zela. Jetek ere gauza bera esan zuen, berbera zela, eta Traskek eman zion balio estalantza izan zuen aditzekoa, ez aditz jokatu gabetakoa, aditz jokatutako horrek ez markatutasuna edo nolabait aldia edo aspektu markagabea edo aspektu perfektiboa adierazi zezakela. Ene misteriotsu edo deitu dudan honetaz, hau da, hemen azaltzen duen bezala, iraganeko eta beste orainalditik kanpoko formetan agertzen den aurrizki edo artizki horretaz. Hainbat proposamen izan dira, lehen daizi berezin nahi dituzke, beste oro denek bereizi dituzten bezala, bat eta bi moduan, argumentu absolutiboekin agertzen dena eta ergatibo pluralekin agertzen dena. Eta beti orain adidez kanpoketan. Beriz eta hori egin behar da, Oregik bi jatorri ezberdin eman zizkien, lehenengoa lehen hitzetik edo lehen hitzarekin erlazionatuta zegoela pentsatzen zuen, eta ez dirudi hain astakeria handia Lakarrak lehen hitzaren berreraiketa eginterakoan den morfema hori erabilizulako, nahiz eta atzizkiari buruz ari den Lakarra, eta ez aurrizki edo artizki honi buruz. Eta bigarren horri buruz, hori pentsatzen zuen genitiboarekin lotu hartzela, eta balio zuela aditzi iragankorretako subjektuak markatzeko. Gainerakoek, en bati eman diote balio bat, jetek antipasibo edo inbertsio marka ote zitekeen, planteatu zuen, eta bigarrena analogia zedatua,
traskek pasibo markatzat zuen, baina soilik N hori ea perfektiboko edo morfema izango litzatekelako. Eta aldaik bere 2000. Urteko artikuluan progresibo edo imperfektu markatzat hartu zuen N bat hori. Eta berak lokatiboarekin lotu zitekela uste zuen, bere ustez beste morfema batzuk aurrizki eta txizki batzuk lotu zitezkizken bezala. Nire proposamenei heldu aurretik, aurrena hausnarketa txiki batzuk egin nahi nituen. Aditz sistema eta geruzen teoria ditu dudana. Oro har, geruzen teoria da, nolabait sistema bat ez dela, edo bintzat aditz sistema, aldi edo aspektu sistema ez dela zerbait zurruna, sistema zurrun edo guztiz ondo bereizi bat. Baizik eta garatzen doazen enean aspektu eta edo denbora ezberdintasunak gain jarriz doazela. Orduan morfema batek adieraz dezakela garai batean soilik aspektu bat zabalduz doa, bere esanahia gero beste morfema bat gramatikalizatzen da eta horrek tokiak entzen dio, baina ez da beti nolabait hor aipatzen duen bezala laukitxoz betetako karratu bat bezala, ez. Nun morfema bakoitza zulo batean sartzen den. Eta bestetik, imperfektibo, perfektibo, baina baita ere orainaldi eta iraganaldi terminoak eta kontzeptuak erabiltzerakoan kontuan hartu beharreko hainbat gauza daude, eta horietako bat hemen jarri nahi izan dut. Izan ere, Carlosek aipatu den bezala, zero morfemak ere badira. Baina murriztapen batzuk aurkitu zituzten, bai Big eta besteek 84ean, eta ikusi zuten ezin zela sortu ez zela sortzen imperfektiboko zero markarik perfektiboko marka agiriko baten eraginez. Alderantziz bai, baina imperfektiboko zeroa perfektiboko agirikoaren eraginez ez. Horrelako gauzak kontuan hartu behar direla, uste dut, berereiketan eta kronologia relatiboak eta planteratzeakoan. Beraz, orain arte proposamen, aurkeztu ditudan proposamenetatik aurrera, dabil, adibidez zibile aditza hartzeagatik, dabil hartu izan da aditz jatorriz inpertsonal bezala, eta ondoren pertsona markak gehitu zaizkiona. Adibidez ni edo horrelako zerbait, eta hortik nabil. Eta iraganerako, hori proposatu izan da, hirugarren pertsonarako, eta gainerakoetarako batzuek N morfema bat, beste batzuek hutsa eta N ikusi duen bezala antipasibo edo beste esanai batekoa proposatu izan dute. Nik, ez da ikusikoen bezala guztiz bestelako proposamen bat, baina uste dut kronologirako eta hizkuntzaren berrereiketarako garantzizko ezaztasun batzuk egin daitezkela. Hau da, nire ustez, Josebak berereikitzen duen erro hori lehenik laguntzaile bezala gramatikalizatuko zen, beste batzuek aipatuten bezala, traskek adibidez, eta Joseba Lakarra bezala. Nire ustez, garai hartan orduan gramatikalizatuko ziren pertsona markak. Hau da, benetako aditz laguntzaile izan zen, nire ustez. Eta izango zituen bere formak pertsona bakoitzarentzako. Eta horren ostean gramatikalizatuko zen, edo uztartuko zen erroan. Hau horrela planteatuta eta ikusirik aldaik proposatzen duen iraganeko morfemaren jatorria menderagailutik datorrela eta beren analize baten ondorio dela. Beraz, nenbilen bezalako aditz bat jatorrian nenbil hutsa izango zela, iragana adierazteko nahikoa. Uste dut hor lotu daitezkela
bere hipotesia eta alde batetik eta bestetik Josebak bererekitako den erroa, baina ez atzizki bezala, ikusirik agian jatorri atzizki hori etzela iraganeko marka, baizik eta Oregik berak ikusten zuen bezala aurrizki edo artizki horren jatorritzat ikusi dezakegu, nire ustez aditz serial edo laguntzaile zahar hori. Eta orduan, orainaldiarekiko paralelo erabatekoan izango zen iraganeko forma. Baina hori, jakina, soilik lehenengo eta bigarren pertsonarekin. Hemen beti, proposamen guztiek dute oztopo bat, ezberdintasun bat dagoelako hirugarren pertsonarekin. Nire ustez, hirugarren pertsona partizipio ditu dut, baina izan ziteken bestelako elementu, aditz forma, baina jokatu gabe bat, besterik gabe. Hainbat hizkuntzatan, bereziki badira perfektiboa dirazteko perfektiboko paradigmetan, lehenengo eta bigarren pertsonetan aditz laguntzailea erabiltzen da, eta hirugarren pertsonarentzako partizipio hutsa adibidez. Eta nire ustez horrela azaldu litezke hainbat gauza. Era berean, galdera berriak plantatzen ditu. Azken batean, iraganeko forma hauetatik etorriko lirateke, aditz iragankorretan aurrizkiak ere dituztenak, adibidez nekarren. Hor sartzen da agian hitzen ordenaren eta morfemen ordenaren arteko erlazio hori. Kronologia relatiboaren garrantzia aipatu dut, eta ikusi beharko litzateke bil erro horrela soil bezala galdutakotik, bil aipatu dudan aditz jokatu gabe hori aterako zen, baina era berean aditz serial edo beste delako gramatikalizazio baten, katea baten tan sartuko zen, bai dar laguntzailearekin, bai den laguntzailearekin, baina ezakigu zein gramatikalizatuko zen lehenago. Izan ere, perfektibo, imperfektiboa baldin bada dar eta perfektiboa den, ikusi beharko da, bil hutsarekin, esan nahi bat izango zuen inoiz, bil hutsak, horrekin nola bateratu daiteken kronologia relatiboan. Eta aipatzeko besterik ez, L edo le aurrizki hori, jada Traskek planteatu zuen D batetik etorri ote ziteken, Michelenak ere halako zerbait planteatzen zuelako oroar D hotsari buruz, nahiz eta Michelenak ez zuen orokortu gerora Joseba Lakarra bere berriketan egin duen bezala. Aldaik proposatu zuen iragan imperfektua dirazteko marka zela. Agian Lakarrak gero iradokiz zuen berreraiketa horrekin bateragarria izan daiteke, hots, le hori da alde batetik eta bestetik izan baziren, da imperfektibokoa eta iragan jada ez perfektibo, baizik eta iraganeko marka zen garaiko batuketa baldin bada, bimorfemena, aukera zabalik dagoela uste dut. Eta azkenik, mendere gailu, hau da, aipatu dut, en formatza parte, an forma ere badela, eta zela inoiz kontuan hartu berreik eta egiterakoan, eta horrekin oso estuki lotua dago ela eta ala. Beti esaten da, ela dela en gehi la. Nola bait, mendera gailu en erlatibozkoaren gainean eraikitako zerbait. Hori horrela den ala ez dakit, baina esango nuke izatekotan bi morfema horien atzeragoko erlazio bat izango zela, ez behin atzizkitutako erlazioa. Eta nire proposamena alatik abiaturik, ez en-tik, baiz da elatik abiaturik, izango litzateke besterik gabe ala moduzko erakuslearen paradigmako forma ala arrunta izango zela gramatikalizatutakoa.
ondoren hori, hemen ez dut naiz luzatuko, baina uste dut badirela arrazoiak hori galtzeko kontestu batzuetan, eta edo, mozketa oker baten ondorioz, beranalisi baten ondorioz, eta ondoren ependetikoa sartuko litzatekela. Hau nolabait, Julen Manterolak deklinabiderako proposatakoarekin bateragarri izango litzateke, hau da, deklinabide osoa litzateke gramatikalizatuko banaka-banaka A, horren gainean datiboa, lokatiboa, eta baizik eta erakuslearen forma guztia gramatikalizatuko zirela. Eta kasu honetan gauza bera izango litzateke. Hala, osori gramatikalizatua adibidat jartzearren etorriko dela uste dut, etorriko da, hala uste dut. Horre jakina dakar hain erraz parafraseatu daitekeenez, kronologia ere nahiko berria izan daitekeela. Gure gaurko hizkuntzaren oso antzekoa izan zitekeela euskara garai horretan, hori gramatikalizatu zen garaian. Eta horrekin batera alarik, alako eta beste formak ere atizkiturik agertzen zaizkigu, eta atizkitu gabeko forma libreen esanai oso antzekoa du. Beraz, uste dut hortik abiatu daitezkela. Hor geratzen da, han hori erakusletik ere datorren, badira gramatikalizazioak erakusle edo lekuzko adberbioetatik erlatibozko formak gramatikalizatu diren hizkuntzak badira. Beraz, hori irekia uzten dut, baina uste dut alarena ziurragoa dela. Eta bukatzeko aurrera begirako batzuk aipatu nahi dituzke hit pluralgileaz edo Heizek bere 77ko artikulan esaten duen bezala i kontsonante ez ezagun aurrizkia izan ere teori atera dugu ditu bezalako formetatik, baina izan liteke erroaren kontsonantea besterik ez. Ikusi behar da, zergatik hori agertzen zaigun aurrizkitua edo erroaren aurretik eta gainerako pluralgileak. Ondotik, ikusi behar dira ke, te, geroaldi edo eta bestea dira batzu dituzten morfema horiek, nundi datozen zein adiera izan ziteken zaharrena, eta datibo markak aurrizki bezala agertzen zaigun i edo hori, konparatuta besteekin, alde batetik, eta gero antzeko zerbait gertatzen dela iruditzen zaidan, iron aditzeko tze arraro horrekin, ea ote den gero atzizkiturik agertzen zaigun TS horren kide. Nitzirok forma baten adidez ikusten da iro aditzaren aurretik doala. Eta azkenik, datiboaren eta gainerako elementuen arteko ordena. Datiboa beti erroari lotuta, ergatiboa, kete, pluralgile atzizkituen arteko ordena aldakorra euskalkien eta batez ere kronologiaren, testu zaharragoen eta berrien arteko aldakortasun hori. Hor agian, horegik aipatu zuen, agian ergatiboko formak, atzizkiak datibokoetatik etorri zitezkela, hainbat, agian bere proposamena osorik ezin da gaur egun dakiunarekin onartu, baina badira aditz asko eta ezaguna da, garai batean nor-nori joka moldea zutenak eta gaur egun nor-nork. Beraz, lotura bat egon daitekela, begiratu beharko litzateke, eta hori da guztia. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Borja, lan klasiko bati berriro beste begirada baten diozulako. Bueno, badago galderarik, ez dugu denbora askorik, gauzak azkarri joaz, baina
Bai, mikrofonoa hemen ez bataren batekin badu eskuan. Josebak nahi du, kaldera bat egin. Ez, bueno, pare bat kontu. Nik eskertzen diote benetan bai proposamena eta baita, en fin, nire alde egin dituen ez dakizen bate zera, baina pare bat pentsat ez dira nireak, alegia delako le hori edo nik gaizki ulertu nion edo nik beti pentsatu nuen hori zeraena zela, traskena zela. Ari da momentu batean jolasten partikulo horiek gehitzeti zer aterako litzateken, da uste egitarekoren batean eventualak ateratzen direla edo bentsat Nikola interpretatu nuen kontua. Eta gero, aurreko horrien agertzen diren, azteko helburua bera kronologia relatibo bat egiterena beti da ona, eta, fonetikoki oso ondo ateratzen zaizkio gauzak, bakarri du problematxo bat delako den horrek, eta da, aditz seriala baldin bada behintzat, dirudienez munduko hizkuntza guztietan hori akabuan joden dela. Ez aurreko partean. Eta gutxi bezala, adizerialek normalean delako hizkuntza baten gramatika hartzen dute, oroar, hori izaten du aigen balek. Baina salbuespen bat egotekotan hain justu da finish. Eta bereak esaten dutenez, arrazoi semantiko korretarako nabarmena bezala dira, alegia, zuk lau adiz baldin badituzu, logikoena hor da, laugarrena izatea amaitu, ezta? Ez dakiz zer pasatu da eta amaitu da. Pena bada, bestela nahiko ondo gelditzen ziren gauzak. Eta horrek ere ez du nahi eta nahi ez esan nahi seguru dagoela sintaktiste beti izate dituzte en fin, koneju berriak ateratzeko zerak eta egongo da beste azalpenen bat. Eskerrik asko. Bai, nik horrekin plantatu nahi nuena zen agian aditz serialak izan zitezken, aditzen euskaran, eta badirudi batzuk argiagoa direla, baina hizkuntza berean mota askotako egiturak egon daitezke, eta ez direla nahita nahi ez aditz multzo aditz erabili beharren ez, aditz multzoak ez direla nahita nahi ez multzo aditz izan behar. Orduan, nik laguntzaile moduan edo nolabait aditz finish aditza ez aditz serial moduan, baiz eta beste egitura batean gramatikalizatuko zela proposatu nahi nuen, noski. Bai, aditz serial moduan ohikoena behintzat, ezakit guztietan, baina bai, ohikoena akabuan agertza dela.